idoia da. Mugitzea asko gustatzen zaio, batzuetan animalioa dirudi. Beste hau, Noa da, gimnasta ikaragarria, edo behintzat hori uste du berak. Hurrengoa Naia deitzen da. Patinajea asko gustatzen zaio, hala ere denok dakigu dantza dela bere benetako trebetasuna. Beitu, hau irati da. Batzuetan kuadriako ama dirudi, beti aginduak ematen, eta besteei laguntzen. Eta ni, Lucia deitzen naiz, eta kuadriako azken kidea naiz. Sustraiak, erosotasunaren etxaiak, milaka kilometro amets berri baten bila. Hartu zure lekua berezion munduan, iragana usteko albo batera, inurrien atzera pausu txiki zaurera, amestera. Ametxetan, ametxetan, amaiko bide basadera, ametxetan, ametxetan, oraina, arnasteko unea iritsi da, baldakizu zinen zure ametsik sakonena. Hartu zure lekua berezion munduan, iragana usteko albo batera, inurien antzera pausu txiki zaurera, amestera. Ametxetan, ametxetan, amaiko urte basadira, ametxetan, ametxetan, amaika urte pasadira, ametxetan, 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 zure mundutik gurera, ametxetan,